Gogoan daukat Dr. Zivago irakurri nuenen Boris Pasternaken novela hura. Inpresio aintzidan sarreran esaten du gorputzean gauza gertatzen dira, baina gertatzen dan ezer ez da impunitatean gertatzen. Oda, indiozun hori, hor ez da impunidaderik. Hori lehenago edo gero kobratuko izu. Orduan, detox kontzeptua ja hitzaitik bertatik hasita ja horre berak ere emate ditalako azkure bat, Bueno, pentsatzea, sendabelar miragarri bat dagola, edo berdin di, likuatu berde bat, edo bostegunea arroza janez hori depuratuko dudala. Batez ere, badalako gero, baimen moduko bat, lengora bueltatzeko, eta uste bat, gorputzak hori ondo daramala, ez da, gorputzari estremo horiek justu estresa handiago batera egiten die. Eta neguen ardila, kanpoan hotziten dunean, hor nutrizio egiteko garaia da. Orduan nik hor artikulu horretan esaten bera ez salda edantzazu, eta jan gaztainak, eta babarrunak, sakramentuekin. Eta egin olako nutrizioa gorputzaren neguak barru giroa eskatzen dulako, eta goxotasuna, eta nahi bauzu, pikante pixka bat hartzazu barrua berotzeko ere, baina garbitu udaberrian egin. Udaberrian hasten da odola astoratzen, eta koherentea dan zerbait egintzazu, eta urte sasoiari erreparatu, orain ez dukazu detoxa egiteko ezer ere, landarerik, hori gero dator. Orduan, egin behar badezu egin, baina ez da momentua. Eta batez ere, etzazun lotu, aurretik indezun gehikere horri. Zer gertatzen da? Bueno, badago, sare sozialetan, belardendatan, ni hontan oso kritikoa naiz, saltzeko dagoen zerbait, eta saltzeko dagoen hori, bada kit bat, eta da kit bat, edo barauain behar da, edo likuatu edan behar da, edo halako infusio, eta jendeari buruan sartu zaio hori posible dela. Eta egingarria dela, eta gaina ez bauzu egiten, gaizki ez.